baina ez gatoz gose bakarrik. Hau da gosariak, eta gosariak gara Inigo eta Juan Luis, gose, eta erbestetik Joseba Sarriondaindia. Beti esan izan dugu mikrofonoa dela gure arma, gauza kontatzeko, oraingoan mikrofonoa jarri dugu Joseba Sarriondaindiaren eskutan, mikrofonoa gure eskutan dago, baina hitzak bereak dira, eta guk egingo duguna da, korrika kulturaletan zehar Euskal Herri osoan kantatu, Josebak zuei erbestetik kontatzeko daukona. Afaria prestatzen gelditu dira besteak, ez du daikein afaritarako denok etxean egongo garela. Eskerrik asko eta aldun gaitezen gu ere.